Jon Agirre, Ertzaintzaren joko eta ikuskizunen Bizkaiko arduraduna telefonoz bestalde, egunon deizula. Egunon, baina ertzaintzakoa ez. Joko eta ikuskizun zuzendaritzakoa, Bizkaiko lurralde arduradunaz. Zuzenketa eginda beraz, joko eta ikuskizunen Bizkaiko lurralde arduraduna. Pentsatzen dugu, konprobazio gehienak eginda egon beharko dutela honezkero, ez? Bai. Ertzaintzak gurekin lankidetzan egiten du lan, eta unitate berezi bat dauka, joko eta ikuskizun arlorako. Eta urte guztian egiten dugu kontrola, urte guztian egiten dugu segurtasun neurriak betetzen direla, dokumentazioa eskatzen dut ziegu, eta aparte, ikuskapenak egiten dira. Eta hain bereziki, diskoteketan egiten dituzte, aste artean hasi eta atzo arte aurretiaz gutxi dagoela, konprobatu da, eta konprobatu dira diskoteka guztiak, zazpiren, baino gehiagokoak guk egon ditugunak Euskal Herrian, Euskal Autonomia Erkidegoan, eta leku seguruak dira, etengabe gaudelako ganean, begiratzen. Ikusten ditugun gauza dira, hori batez evakuazio bideak libre daudela, oso dira, ateak ondo irekitzen direla, larrialdiko ateak, zuten kontrako baliabideak ondo daudela, zuitzal galduak, eta ura ekipatuak, detektoreak, eta bar. Eta aurtengo nobedadea, esan daiteke, batez Murtziako hain ondoren, urrian gertatu zen, nobedadea da, gainera eskatzen diegula, orain, apaingarrien infugazioa, probatzen. Eta somatu duzu gabeziarik, aste artean hasita atzor arte egin diren ikuskaritza horietan? Ez euskeriaren bat, baina berehala momentuan konpontu dela. Kale hauek guztiak momentuetan, prez daude eta segurtasun neurri guztiekin, dena ondo joateko. Hala ere, gertatu daiteke, gertatzen bada, kalterik txikiena, kalterik gabe, ateatzeko moduan daude, denak ondo. Aste arte eta atzo bitartean egindako ikuskaritzak aipatu dituzu, pentsatzen dugu gaur gauean ere edukiera kontuak eta zaintzen ibiliko dela dispositibo berezia? Bai, egiten ditugu hainbat ikuskapen, ezta? Aurretiazkoak, atzo artekoak, eta gero gertatzen ari dela, jendearekin, aktibidadeko ikuskapenak, eta hori guztien ditugu, bezperan ondo zegoena, jarretzen duen ondo egotin, ezta? Edo, nolabait evakuazio bat oztopatu den, jendea zerbait jarri duelako, edo danalakoa, eta dena betetzen nahi den, aforoa kontrolatzen dugu. Berei kontratu behar dute, guk kontrolatzen dutela, eta aforoa edukira behar duenaren barruan dagoela. Eta beste gehigarririk esan ez digutenik jarri duten, eta horrelako konprobazio guztiak. Joko eta ikuskizunen barruan pirotekniari lotutakoak ere bihurtzen ditugu ikuskizun, gaurko gauez albistegian entzun dugu, nola gerturatu diren asko eta asko, azken orduetan mota horretako materialak eskuratzeko asmoz, nork bere etxetik edo ondoren kalera aterata botatzeko asmoz, baina agian komeniko litzake gogoratzea horrek arriskua ere badaukala, ez? Bai, arriskua eta molestia ere sortzen du, kontu eduki behar da, aizia eta atsedena uztartu behar direla, gizartean, elkarrekin bizi garelako, eta ondo da botatzea, segurtasun horria beteaz, artifizio piroteneko bakoitzak, badakar, bere araudi berezia, bereekin batera, eta hori betein behar da, mugat ditu adineagatik, erabiltzeko moduagatik, batzuk distantzia bat gordetzeko eskatzen dute, eta horrek zendu behar dira. Eta ero, komeni, ordu oro zahate egiten ez ibiltzea. Hala, gau herrian bota behar dira, gau herrian bota ezagun,
10-20 minutuan eta kitxo ez da. Batez ere, bueno, animaliek eta asko sufritzen dute, zarata horrekin. Persona batzuk ere bai, baina animaliek ere bai. Eta, bueno, komenia, kontuen atzea, eskaudelako bakarrik munduan. Hori esek gaur aintzat hartzekoak, Jon Agirre Joko eta ikuskizunen Bizkaiko lurralde arduraduna, eskerrik asko zehetasun hauek emateagatik, gaur goizean Euskadi Irratian dena ondo joan dadila, eta zuri ere urte berri on. Berdin, eskerrik asko.